hori, erromeria egiten dugu urtero, usailak bigarrengo igandean, Ormaiziko herria, Liernira, hau Mutillo da, baina, Lierniko ermitxara etortzen gara, eta, urtetan ni Mutikotatik, garai batean egitezan, etorri mantel batekin lurrean eserita, eta horre bere evoluzio bat eman du, eta orain daukaguna. Orain hasi ginen oain dela, ez da egite zenbait urte, 15 bat urte, holako kazuela handi hau eta prepatuta, herriko kere platertxo bat edo zerbait eta udaletxeak antolatuta, udalezeko jendeak eta antolatuta, eta gero bakoitzak ekartzen du nahi duna. Gaur egin dugu bakailau akorrieroa. Hor daude 55 kilo bakailau, xarrada bakaiauanak busetatan eginda, egongo dira 80 batipula, 80 pipar berde, 40 piper gorri, handiak, gero beste, ez da gitzen, peatzi 10 bat batzuri, eta gero piper gorriaren mamia, botetan egoten dana, eta gendila batzuek, eta hori, eta ni dakidanez, Ormaiziko herriak eskatu zuen baimena erromeria egiteko, Gerra Zibilaren ostean nola izango zen, eta zeukalako Lierniko amerkinari negozio berezi bat, Ormaizin beste ermitxeik ez dago, beste herrietan egoten da liza, eta Ormaizin ez dago ermitxarik, eta utza joereik nola ez dagoen, txikia izanik gaina Ormaizin, eta 5 kilometro karratu ez da eskanez, eta erromeria onuz etortzekoa. Eta dauka bere konotazio religiosoa, eta baita bere ludikoa, eta danok hemen oso bere garaietan oso etorriak izan direna. Hemen momentu batzutan egon zan galzorian, pixka jendea erreztasunez bakarrik restaurantea joanez, eta kanpoan oso gutxi janez, eta orduan hasi ginen antolatzen hemengo herriarentzako zerbait antolatu, kazula handiutako bat, batzutan paella egiten dugu, batzutan iaz izan zen arkumea zilindron eran, eta danetik ez. Eta orduan zerbait behintzat eukide dezala. Norbaitek etortzen danean, lehenengo plater bat behintzat eukide dezala. Gero, be antolatu dut, ez.